Suárez. Astelenean hasita, Bilbo xakearen munduko hiriburu bihurtuko da beste behin. Bilbao Chess 2015. Nor gehiago bizbanatan anan, bostaldiz txapeldun eta egungo lider dena, Anis Giri, Lirendin eta Wesley So. Maisuen finalaren 8. ekitaldiaz gainera, buruz buruko Iberoamerikako txapelketa ere jokatuko da Bilbon. Eta azken horretan, Francisco Vallejo, arituko da. Horixe, ba, munduko hiriburu. Gero arte, Xabi. Gero arte.